Buenas tardes, buenas tardes, arratsaldeon. Mila esker, hemen egoteagatik. Hasi baino lehen, berba pare bat, emanaldi honen inguruan. Batetik, eskerrak ematea tokatzen zait, eskerrak Donostia kulturari, saio hau gaur eta hemen, berpisteko ideia eta aukeragatik. Eskerrak baita ere Etxepare Institutuari eta Zentra Kultural Blankernari da Kataluniako Etxepare moduko bat. Madrilgo saioa, emanaldi honen lehenengo saioa egiteko eman ziguten laguntzagatik. Eta azkenik, baina ez atzenik, eskerrak Javier Mugurdari, abenturatxo honetan kide izatea onartu zuelako. Hori batetik, eta bestetik, uste dut komenigarria dela zertxo baita izatea emanaldi honen jatorriez. Ze, iaz, jakingo duzue, Salvador Espriuren urtea izan zen, 100 urte ziren jaiozala. Orduan, Cervantes Institutuak, Madrilen, ba poetaren inguruko ekitaldi bat egitea proposatu zion Etxepare Institutuari. Eta haiek, Etxeparek, emanaldi bat egitea proposatu zion Espriuren itzultzailea nintzen aldetik. Nik, bueno, baditut urtetxo batzuk eta nire bizitzan poema ugari irakurri ditut, leku askotan eta askotarikoetan. Kulturretxeak, tabernazuluak, gaztetxeak, sakratutasuna kendutako elizak, eta egoera soziolinguistikorik bitxienetan. Baina sekula enuen pentsatuko irakurriko nituenik zer eta jatorrian katalanez idatzitako poemak euskaraz, nun eta Madrilen. Ba hori gertatu zen, Javier dut lekuko. Saio hura Cervantes Institutuko egoitza nagusian egin zen. Eta han bildu ziren ba, Madrilen bizi diren euskaldun eta katalan asko. Baina gehienak madrildar petoak ziren. Kontuan izan ezazue beraz, saioan, ba, saio hau harako pentsatu zela, madrilerako. Eta behar badat ez duetan aipatuko ditugun kontu batzuk, ba, zuei ezagunagoak egingo zaizkitzuela angoei baino. Glosak edo komentarioak, poemen aurretik egingo ditudanak, gaztelaniak irakorri ziren. Poemak, gaurko moduan, bai pantailan eta bai paperetan, hiru hizkuntzatan agertzen ziren. Baina poemen irakurraldia euskera hutsean izan zen, Madrilen, Cervantes Institutuan. La Vanguardiako kazetari batek, Pedro Ballín izenekoak, emanaldiaren kronika bat egin zuen, eta kronikaren amaiera hau zen. Dos madrileñas entraditas en años y carnes, saliendo a la desapacible noche invernal, comentaban entre ellas, oye, pues una mejor en euskera. Bueno, así que ya. Esta Madrid en behar, besain beharrezkoa, baina utzi dazue neure burua labur-labur aurkezten. Poeta eta itzultzailea naiz, eta itzultzaile modura berezi xamarra, esan dezagon. Aspalde luzean bakarri literatura itzultzen dut, ingelesa ez dut ikutu ere egiten, eta lanean aritzen naiz euskaldunok edo hobeto esan da euskal herritarrok azken mendeetan erabili izan ditugun hiru hizkuntzekin. Euskara, frantsesa eta gaztelania.
Eta katalan eta galegoarekin ere ausartzen naiz, eta ondo diot ausartzen. Zen ere katalana, gehiago da liburuetakoa, eguneroko bizitzakoa baino. Areago da testuala, komunikatiboa baino. Katalanez, bote lasterrean edo bote prontoan, era honetako gautzak, baino ez dakit esaten. Obe minguts, paseu-paseu, sok dolen demena, mesap krau, totel kamp es un clam, el meu país es tan petit, que tingan sort. Zta? Hori alata, oso katalan gutxi, entzungo duzue gaur hemen. Baina pentsatu nahi dut, ala eta guztiz ere, ba, era honetako saio bat, espriuren gustukoa izango zala. Irakurri behar dugun lehen poema, seguru asko espriuren poema ezagunena eta itzuliena izango da. Izenburua dauka, asatx, saioa, alegina, dekantik en el templa. Hau da, eresi saioa templuan. Baina ez dauka zerikusirik erlijioarekin. Areago da, abertzaletasun adierazpen bat, markatu, abertzaletasun zentzurik onenean etxitua edo joan etorrikoa, dei dezako imuna. Irakurtzen duan bakoitzean, gogora etortzen zait Hans Magnus Enzersberger idazle alemanaren poema bat. Berreziketaren zailtasunari buruz izenekoa, gerora Ruper Ordorikak musikatu zuena. Behar bada ezaguna, egingo zaizue. Enzersberger Ordorikaren euskaran. Izan ere, dena pikutara joaten da gizonen gatik. Gizonekin ezin da inolako estaturi jaso. Zorri zaku bat asko da euren aldian. Zalantza aldeanuak, idiotak, kontsumoan baino pentsatzen ez duzuenak. Iraganaren kondarrak. Ez da hoela denak akatzerik alegia. Ezin egunero ibili gauzak esaten. Hene, gizonik ez baleo. Orduan bai paotxa. Hene, gizonik ez paleo. Orduan zer. Lehen poemak honela dio. Eresi saioa tenpluan. Hoi. Zeinengo gaiturik nagoen neure lur, koldar, zahar, hain basati honetaz. Ta zeinen gustura joango nintzatekeen urrutira, ipar aldera, han jendia garbia omendata, eta noble, ikasi, aberats, aske, argi eta zoriontsua. Orduan, anartean, anaia Rebek nire jokaera gaitzetsiz, alaxe esango lukete. Abia uzten duen txoriaren antzo, alaxe zorlekua uzten duen gizakia. Eta nik, urrun ordurako, trufa egingo nieke nire herri antzu honen legeari eta antzinako jakituriari. Baina ez, ez dut sekula beteko neure ametsa. Eta hemen txekeratuko naiz, hil artian. Ni ere koldar eta basatia bainaiz oso. Eta gainera, mine txitu batez maite baitut, neure aberri pobre, zikin, triste, zori gaiztoko hau. Thank you.
gaur irakurriko ditugun poema guztiak honako antologia honetan agertzen dira, edo hobeto esan honako antologia hauetan. Bai, hau agertu zen 1917an Ibaizabal argitaletxearen eskutik. Izenburua Txepel Xamarra zen zenbait poeta katalan antologia. Aurten bertan argitaratu da beste hauxe, bigarren edizio moduko bat, Urrezko Biblioteka sailean, eta izenburua aldatu genion pixka bat poeta katalan garaikideak. Biltzen dira antologia hauetan 9 poeta katalanen lanak. Zerrenda irakurriko dizuet, behar bada batzuk ezagunak egingo zaizkizue, beste batzuk ez. Josep Carné, Carla Riba, Josep Vicens Foix, Joan Salvat Papaseit, Pere Quart, Salvador Espriu, hau bai, Joan Vinyoli, Gabriel Ferrater, hau ere ezaguna da gure artean, eta Vicent Andrés i Estelles. Bigarren hau agertu zen bilduma batean Literatura Unibertsala izenekoan, eta gero hemendik egin da aukeraketa moduko bat, eta 150 titulutik gora daukan bildumanetatik egin da beste txiki bat Urrezko Biblioteka izena daukana. Literatura Unibertsaleko bilduma horretan mundu guztiko literatura lanak agertzen dira. Normala denez, guztiz gehienak narratibakoak dira, badira antzerki lan batzuk ere, eta poesiako lan bakarra, eta hauxe bera da. Utsune hori ez daltzera etorri da oraintxe Susa Etxeko Munduko Poesia Kaierak bilduma, hasi berri da. Bilduma hau ezautuko duzue berbada Literatura Unibertsala. Esan beharra dago pentsa ezineko eragina izan duela azken 10-15 urtean euskerara egindako itzulpenen bilakaeran. Ez dakit itzulpen irakurla ezaeten edo ez, baina jakingo duzue ezain aspaldi bai irakurleengan oro har eta bai irakaskuntzan halako aurre iritzi, halako prejuizio sendo bat egondala literatur itzulpenen aurka. Euskeraz sortutako liburuak jatorragoak edo direlakoan. Egia esan, orain dela ezain beste urte, aurre iritzi horri laguntzen zioten kalitate, esan ezagun, hasiberri batek edo, eta ohitura falta handiak. Prozesu luzetxo bat pasada, eta nik uste dut gaur egun itzultzaile multzo handi xamarra daukagula, munduko literatura kalitate handiz euskeratzeko prestatuta dagoena. Eta irakurle talde gero ta handiagoa ere bai, itzulpen horiekin gozatzeko gauza dena. Importantea da, euskararako eta literaturarako. Itzulpena ordea da, izan behar da, joan etorriko bidea. Konpondu gabeko arazo daukagu, euskal literatura, euskarazko literatura, inguruko hizkuntzetara itzultzea. Eta jakina, lan hori ezin dugu geu bakarrik egin, ez dugu geu bakarrik egin behar, baina kontuan hartu behar dugu geure hizkuntza bereziki opakua, bereziki iluna dela alboko hizkuntzetako irakurleentzat. Literatura euskarak, euskara literarioak, bide luzea egin du oso hamarkada gutxitan. Eta oso ulergarria da
orain arte gehien bat langintza horretan alegindu izana, ez da? Euskal. Literatura euskara. Hobetzen. Baina, gaur egun profesional gutxi daukagu, euskal literatura behar besteko kalitatearekin frantsesez edo gaztelaniaz emateko gauza direnak, garenak. Barkatu glotofagia bezalako hitz munstro bat aipatzea, baina bi hitzetan hizkuntza handiak hizkuntza txikia jaten du. Hori da glotofagia. Eta oso errespetagarria da beldur hori izatea. Baina beldur horrek ezin gaitu geldiarazi. Nire ere etzait gustatzen denborak urratzea eta epeak ez errespetatzea. Eta hori egiten da beste hizkuntzetako bersioak ateratzen dienean, kaleratzen direnean, euskarazko jatorrizkoak, baino lehen edo aldi berean. Baina atsegin ez pasaigu ere, ezin dugu ahaztu, euskal herritarren puska handi batek ez duela euskaraz egiten, eta are gutxiago euskaraz irakurtzen. Ta horrek zoritxarrez esan nahi du, euskal literaturaren zati handi bat, itzultzen ez dana, ez dagoela eskuragarri, ez da euskal herritar asko eta askorentzat ere. Beste poema bat. Zorion itxia ondo berea du nire munduak. Ate honen ostean bizi naiz, baina ez dakit bizitza esan aldiotan. Iluntzean, ogiaren aurkako nire eguneroko gorrototik itzultzen naizela, ez aldakizu izugarrizko sortea dudala, neure burua zatika saltzekoa, txampon lehundu baten truke, dagoeneko hutsaren urrengoa ere balio ez duen txampon baten truke. Kanpoan uzten dut abaro zaharra, esperantza, eta begietako bideetatik sartu hori naiz, nire izu barren utxetik, han sentitzen baitut arago neure jainkua. Beti arago, profeta aizunen gandik eta erru bitxietatik arago, bai eta bersolerro disiplinatuek gaixoturiko agure tematxua gandik arago ere. Bertso disiplinatuak, oraingo hauexek bezala, zantzu iluneko tantos eginak, kritiko enatxak egun batez, nire lotxarako argituko dituenak. Aurkinazak ezu bai hausartzen bazara, honako ate honen ezerez izostuaren ostean, hemen bizi bai naiz, eta hemen sentitzen jainkoaren egarri eta deia. Eta hemen bai naiz, neure bakardadearen txori gauekoekin, ametsik gabeko gizona, neure bakardadean. Thank you.
Traduktore, traditore. Seguru, behin baino gehiagotan, entzun duzuela, esan molde hori. Itzultzaile, traidore. Eta gaur egun, gehien bat, zentzu jakin baten erabiltzen da, itzultzaileak bere lana egiten duenean, ba, ezinbestez traizio egiten diola, bai lan horren egileari, eta bai lanaren osotasunari. Nik daturik ez daukat, baina iruditzen zait esamolde horren jatorria beste nun bai dagoela. Ez gaur egun erabiltzen dugun zentzu horretan. Pentsa, beste garai batzuetan, beste erabateko gerrak eta konkistak gertatzen zirenean, itzultzailea, interpretea, elementu susmagarria zen, beti. Amerikako konkistan, adibidez, ez? Espainolak, han. Interpretea ezinbestez mestizo bat zen. Hau da, bere tribua utzi, tributik aldegin eta etxaiarekin, elkarrekin bizizatera joaten zena, etxaiaren hizkuntza ikasi, hau da, etxaila entzat lan egin zezakeen norbait. Azken batean, interprete hori zegoen ondoen kokatuta agente doblea izateko, ez? Traidorea. Nire ustez hortik dator esamolde hori. Eta ez daukat daturik, baina adibide batzuk bai jarritzaket. Adibidez, behar bat ezautuko duzue Bernardo Atxagaren ipuin bat, izenburu bitxi xamarra daukana, ipuin hau italieraz ikasi izenekoa. Ez da egite zauna zaizuen. Espainiako gerran dago kokatua, gerra zibilean, alegia, eta kontatzen du adiskidetasun historio bat, gerrako preso baten, eta presoa zaintzen duen militar italiar baten arteko. Presoa gatibu dagoen bitartean ikasi egiten du zaintzailearen hizkuntza, hau da italieraz ikasten du. Baina presoa triste dago, etxetik urrun dagolako eta nahi du etxetik hurbilagoko kartzela batera eramatea, ez? Familia handik gertuago egoteko. Eta militar italiarrak erabakitzen du adiskideari laguntzea, ez? Presoari laguntzea. Orduan, koronela oso tarteka joaten zan, kartzela horretara bat tropak ikuskatzera. Bizita horietako batean, barrakoi nagusi guztiek beren partea eman dutelarik, ama ospreso, aipatzekorik ez, koronela, gure presoaren adiskideak, larri, koronelak laster alde egingo duelako, eta nagusien arreta adiskidearen gana ekarri nahian, esaten du, hogei preso koronela, eta haietako batek italieraz hitz egiten du. Koronelak zalantzarik ere egin gabe, esaten du, hori berehala afusilatu, espioia da, seguru.
amaiera ez dizue kontatuko, Groenlandiako lezioa izeneko liburuan daukazue. Beste adibide bat, Angel Ertzundiren liburu batean daukagu, Paper Festa izenekoan. Kontatzen du Jose Robles Pazosen historia. Labortu egin dut hemen irakurri alizateko. Hau ere Espainiako gerran, gerra zibilean, John Dos Passos eta Hemingway. Elkarrekin, kanpamenduak ikusten eta gudako lekuetan, gidoi bat preparatzen dokumental bat egiteko. Biak dira idazleak, biak dira adiskideak, eta bat datoz iritzi askotan eta politikan ba, oro har ere bai. Biak daude errepublikaren alde, baina Dos Passos gerotak eskatuago dago errepublikaren izenean batzuk egiten ari diren gehiagikeriak direla eta. Baina Hemingwayeri gai ura aipatzen dion bakoitzean, balaguna berotu ite zaio. Gerra garaian ez omen dago lekurik eskrupuluak izateko. Hori esaten dio Hemingwayk Dos Passosi. Baina Dos Passosen zalantzak gerota handiagoa dira, bien arteko eztabaida politikoak gerota gutxiago dira, eta bien arteko distantzia gerota handiagoa. Halako goiz batez, jakiten dute, Jose Robles Pazos itzultzailea hil egin dutela. Estalinen espiek hil omen dute, hori zabaltzen da, behintzat. Biek zuten adiskide min Robles. Berak itzuli zituen Dos Passosen obrak gaztelaniara. Eta Dos Passosek ezin du ulertu zergatik hil duten Robles. Republika zalia zan, fasismoaren etxai garbia, brigadeetako jendearekin zebilen itzultzaile lanak egiten, ez zuen ulertzen. Handik egun batzuetara, sovietarrek zabaltzen dute gaizki ulertu bat izan ote dan. Kontua da, orduan Dos Passos Hemingwayri oldartu ite zaiola eta galdera bat egiten du. Ze zentzu dauka gerra bat egiteak libertate zibilak defendatzeko, hori lortzeko prozesuan libertate zibilak suntxitzen badituko. Kao, galdera horrek ez zuen erantzunik, espero. Ez zuen erantzunik behar. Baina Hemingway azerre bizian pitzadurari gabeko erantzuna eman zion. Kakatara libertate zibilak gurekin ago ala gure kontra. Bien arteko adiskidetasuna betiko ondoratu zen. Eta beste poema bat. Salvador Espriuren erara sentiturik. Nire zor zaharra ordaindu behar dut eriotza. Eta gaur begiak nekatu zaizkit argiz. Minez jaitsirik maila guztiak gauaren mendeko lurraldean barneratzen naute. Isilean, gauaren errege egiten dut neure burua, eta gizaki minduen mirabena izela badakit. Ai, nola bideratu min erraldoi hau gaueko hitzen itxiturara. Batoaz, aizea, garaipena, sosegua, gar altuen eta gezilari hilaren artean. Neure hildakoen eta neure izenaren gatibu, murru bihurtzen naiz,
neuk ibilirik neure burua. Eta galdu egiten naiz, eta nago mezurik gabe bakarrik. Kantuaz harago, beldurrez erori eta antzitakoen erdian, airegiaren jauregietatik irtendakoaren amets iluna ez besterik. Oartuko zineten ez, espriu oso ondo moldatzen da euskaraz. Eta berdin soinu ederra egiten du frantsesez, inglesez, errusieraz, errumeniaz, eta itzulita dagoen beste hizkuntzatan. Espriu euskaraz mintzo, izenburua jarri nionean saio honi, hori, neukan buruan, baina ez hori bakarrik. Zorioneko antologiak bide luzea egin du eta edizio berriarekin badirudi bide egiten jarraituko duela. Nik enuen poeta bilduma bat egin nahi, poema bilduma baizik. Eta bilatu nituen poema laburrak, estrofiko xamarrak, lerro argikoak, delinea klara, komikian zen den bezala, Orbel surrealistarik eta simbolismo ilunegirik etzutenak. Eta bilatu nituen baita ere, nolabait izan da, jada euskeraz baseuden poemak. Esan nahi dut, nola edo ala euskaldun hoi hitz egiten zigutenak, garaiko testu inguru izugarri gurean hartan txertatzeko modukoak. Ze, ez da igoatuko zaeten, baina laro eta hamarkadetan gure poema liburuek honelako izenburuak eramaten zituzten.
Hautaketa bada, eh? Bersoaren ezpata, izuen gordelekuetan barrena, krokodil bat daukat bihotzaren lekuan, derrotaren fabulak, narrastien mintzoa, satorrak, gartzelako poemak, bala zeru urdina, lur bat zure minari, borroka galduetatik gatoz, eta abar, eta abar, eta abar. Izenburu guztiak ez ziren horrakoak, egia da, baina ez diot gezurrik, esaten badut giro orokorra depresiboa zela, frustraziozkoa eta konfrontaziozkoa. Adibide latz bat jartzearren, mila bederatziehun eta laurogeita hamarrean, Madrilgo Complutense Unibertsitateak Koldo Izagirre gonbidatu zuen euskal poesiari buruzko hitzaldi bat ematera. Izenburu jarri zion hitzaldi horri Mudos Blues de la Nada. Eta agurrean, agurraren une batean, esan zuen: Hay un impulso extraño y profundo que obliga a los cavernícolas a salir, siquiera una vez al año, de la cueva para reivindicar su dignidad. Yo, personalmente, vengo a disgusto, obligado solo por el imperativo legal del juego limpio. Y puesto que a quien viene en son de paz se le recibe a tiros, vengamos en plan de guerra. Estendía comillac. Sincho, jokatzeko, ala nahi duguta, aipa dezagun gertatu berri zela Josu Muguruzaren hilketa Madrilen galen atentatu batean, gogoan izango duzue. Hilabete batzuk geroago izan zen. Geroago, hitzaldi horretako testua Izagirrek sartu zuen gaztelaniazko saiakera liburu batean. Izenburu orokorra jarri zion Incursiones en territorio enemigo. Bueno, testu inguru horretan igeri nenbilela, edo murgilduta, edo erdei itxota, antologia hau egiten nahi nintzen, eta Espriguren poema batzuk topatu nintuen, nola baitezan, arazo nazionala geurearen aldean oso izketa molde ezberdinean planteatzen zutenak. Tinko, baina ez garrazki. Uste osoz, baina mingostasunik gabe. Aldarrikapen doinuan, baina zentzuna, zenia, liburuak esaten duten bezala, eta sumina, bridatzea, eustea, ahaztu gabe. Eta iruditzaidan poemaiek ia-ia zuzenean euskeraz aritzitzaizkidala, eta haiek euskeraz beharregin egin behar nituela. Orain bi poema irakurriko ditut. Bigarreneako, kontuan izan, Espriu poema askotan Espainia aipatzeko, ez zuela Espainia esaten, izena esaterik espaitzen komeni, zentsura eta pasatzeko. Eta erabiltzen zuen hebraierazko berba bat, judutarrek Iberiar penintzula izendatzeko erabiltzen zutena, sefarad. Hortzi dator, sefardi hitza. Anitz dira gizakiak eta anitz mintzairak. Anitz dira gizakiak eta anitz mintzairak. Eta izen asko egokitu zaizkio maitasun bakar bati. Zilar zahar hauskorra arratsalde bihurtzen da, soroen gaineko argitasunean geldi. Lurrak, hamaika belarri fineko lakioz, aireko aireen txoriak garrapatzen ditu. Bai, ulerra zazu eta zeure egin, alaber, olibondoetatik,
haizearen ahots giltzabetuaren egia goren eta apala. Anitz dira mintzairak eta anitz gizakiak. Eta izen asko egokituko zaizkio maitasun bakar bati. Eta hurrengo poema, izena esaterik ez da komeni. Geure beldurra zarago, gogoan gauzkan horren izena esaterik, ez da komeni. Aztamuka, itxu estraini horrekin estropezu egiten badugu, eta beti haren begirakune zuriak zelataturik sentitzen bagara, non utxean edo ezeretzean espada oinarrituko dugu geure bizitza. Zaiatuko gara ondarraren gainean geure ametxen jauregi arriskutsua altxatzen, eta irakazpen umil hau ikasiko dugu nekadurak iraun bitarte guztian. Artara bakarrik baikara libre borrokatzeko, izugaren aurkako azken garaipenaren alde. Adi, Sefarad, gizakiak ezin daitezke izan azke espadira. Jakin beza, Sefaradek, ezin izango garela sekula izan azke espagara. Eta deiadar egin beza, herri osoaren ahotsak hala izan beti. Belar txarrak. Aurre iritzi linguistikoak belar txarrak dira. Edozein baratzetan azten diren belar txarrak. Uste dut
Honako ideia hau zentzuzkoa eta guztiok onartzeko modukoa dela. Alegia, hizkuntza batek, edo zein hizkuntzak, milaka pertsonak, ehun milaka edo milioika pertsonak hitzein, historian zehar sorte handia, erdipurdikoa edo txikia izan duen herri batek erabili hizkuntza hori, esparru nimino batean mintzatu edo imperio ekonomiko, kultural edo militar handi batean hitz egin. Hizkuntza horrek mendetako literatura historia oparoa izan edo idazkeraren mundura esaten duen bezala atzo goizean iritsi. Hizkuntza batek, berriz diot, edo zein hizkuntzak, behar diren baliabide guztiak ditu bere baitan, giza esperientzia osoa eta komunitate baten bizitza osoa adierazteko. Zaila zan hau Madrilen ulertaraztea uste dut. Eta esperientzia hori edo bizitza hori aldatzen baldin bada, teknologia dala, evoluzioa dala, edo kontaktuen bitartez aldaketak daudelako, hizkuntza horrek bere baitan ditu baita ere, baliabide guztiak, errealitate berri horretara moldatzeko eta egokitzeko. Esan nahi baita, hizkuntza batzuk beste batzuen gainean daudela uste izatea, da giza arrazei buruz gauza bera pentsatzea bezain atzerakoia eta errealitatetik kanpokoa. Nik uste dut behintzate gizakiokin gutxi asko gertatzen den bezala, kanpoko botere, inbazio, ordezkatze edo uniformizazio esku hartzerik ezpadago, hizkuntzek beren bilakaera izate dutela bakean eta harmonian. Baina hizkuntza aurreritziak belar txarra dira, edo zein hortutan azten diren belar txarrak. Adibide bat aipatzearen Juan Etorrikoa. 2000-garren urtean, Jon Alonso, nafarrak, antologia apetatxu bat apailatu eta euskeratu zuen Julio Cortázarren ipuinekin. Ba, arazo ugari izan zituen testu horien egile eskubideak eskuratzeko. Eta arrazoia etzan bilduma apetatxua edo kapritxoskoa zela, ez. Arrazoia momentzan, testu haiek guztiak gaztelaniaz argitaratuta zeudela. Eta bertsio horiek gaztelaniazkoa gainera jatorrizkoak zirela. Beraz, eskubideak kudeatzen zituen literatura jenteari, Bartzelonan kokatua, por zerto, apetatxua, kapritxoskoa zera iruditzen zitzaion, Cortázarren lanak euskerara itzuli nahi izatea. Basko guztiek gaztelania zitzaiten duten eskero. Ba, antologiak 5 urtez itxaron behar izan zuen argitaratua izateko. Baina Juan Etorriko bidaia aipatu dut. Nik Julio Cortázarren Oktaedro ipuin bilduma euskeratu nuenean, ba, gure artean ez zegoen oitira hundirik gaztelaniazko testuak euskeratzeko. Apenas. Urte pare bat lehenago, hau da 1980-ean, itzultzailea utzart batek, Tomas Sarasolak, García Márquezen El Coronel no tiene quien le escriba euskeratu zuen. Koronari ez dio inorki azten. Ura ere egile egoa Amerikarra, Cortázar bezala. Ez tegit kasualidades edo bestela. Bueno, kontua da, itzulpen hori hartu izan zala harridura handiarekin. Batzuek harriduraz, eta beste batzuek gogor xamar aurka eginez. Zergatik, ustez,
Ba, denbora alferri galtzea zela, euskeratzea euskaldun guztiz gehienek jatorrizkoan irakurtzezaketan zerbait. Askotan tokatu zait hori entzutea. Gau, arrazoi bide horretan, kanpoan gelditzen ziren iparraldeko euskaldunak, noski, frantses euskaldunak. Edo behar bada, itzerdika adierazten zen, errazago zutela frantses irakurtzea. Hori, beste kontu bada. Bueno, itzaurrean, nik itzultzaile modura tokatu zitzaidan itzaurre bat ezartzea, liburuari. Pentsatu 29 urte neukala, hau da berde eta gaztetxoa nintzela oraindik, ze izketa moldea, en fin, ia zairuditza zezuen. Hau xe, esan nuen, hauziari buruz itzaurre horretan. Ez daukat batera asmorik, euskaldun gehienek jatorrizkoan ere gozatzeko gai diren literatur lan bat euskeratu izana zuritzen hasteko. Bakar bakarrik esango dut literatur hizkuntzen arteko hartu emanak nahiago ditudala preserbatiborik gabe. Eta nik neuk ikasi dudana eta euskerak berak malgutzearen malgutzeaz itzulpen honetan jasan duen bortxa osasungarria ahaztu gabe, nahikoa nukeela bat edo besteri euskeraz argitaratu dela eta begien biztan jarria, jatorrizkoan bada ere, Kortazar irakurtzeko parada eskainiko balio alegin honek. Ogeta behar zertuken manekien, esaldi komplikatuak eraikitzen, ikusten duzuenez. Jatorrizkoan bada ere, nik ere banitun problema batzuk. Aurre iritzen linguistikoa belartxarra dia, baina gogoratu edozein baratzetan azten diren belartxarrak direla. Eta guazen beste poema pare batekin, Eriotzak presentzia handia dauka Espriren lanetan, antologian bertan, 10 poemetatik 3 hitz egiten da, nola edo hala eriotzaz. Irakurri dugu bat, Salvador Espriren erara sentiturik, nire zor zarra ordaindu behar dut eriotza. Oraintxe irakurriko dugun lehenengo poeman azken desioen zerrendatze moduko bat egiten da, ez izenik, ez ikurrik. Eta 3. bat, behar bada ederrena, saioaren azkenean irakurriko dugu. Ez izenik, ez ikurrik. Ez izenik, ez ikurrik gabe, altzifreen arras, euriek gogorturiko hauts areatxu apur baten azpian. Edo bestela, barraia dezala ekaitzak errautxa txalupetan, eta behin da berriz marrasturiko helduetan, eta zinerako argitan. Apirileko ostargia nirekin batera hiltzen ari den aberriaren ostargia, begiratzean urteak arratsak, arrastiri geldoetan zehar egindako bidaia. Eta bigarrena, Sefarad, hemen ere, zenbaitetan beharrezko eta ezinbesteko izaten da. Zenbaitetan beharrezko eta ezinbesteko izaten da gizon bat herri baten alde hiltzea. Baina sekula ez du herri oso batek hil behar gizon baten alde. Hori gogoan izan ezazu beti, Sefarad. Egizu seguruak izan daitezela elkarrizketaren zubiak. Eta saia ulertzen eta maite izaten zure seme alaben bestelako arrazoi eta mintzairak. Euria emeki eror dadila zoroetan, eta airea eskuluzatu baten gizan igaro dadila, leuna eta ongilea oso landa zabalen gainean. Sefarad bizi dadila betiko, ordenan eta bakean, lanean, zail eta merezia duen askatasunean.
kuotak. Bueno, aitorpen bat egin beharko dut. Nik EGB ikasen nuen. Educación General Básica. Eta uste dut zazpigarren mailan edo zala, da nuen liburu bat, lengua literatura espainolakoa, liburu lodikote azalgo hor bat, uste dut zenda zeukala izena, bokor espanago. Eta azken ikasgaian, gure espriu agertzen zan, eta arekin batera Gabriel Aresti Euskalduna, eta Celso Emilio Ferreiro gallegoa. Ez da ditu gogandoko zuen, edo antzeko zarbait tokatu zitzaizuen. Ikasgaiak izena zeukan eta sekuna etzan iristen azkena baitzen. Ikasgai horretara, bizen burua zan, ba, beste literaturak edo literatura periferikoak edo Espainiako beste literaturak, holako zerbait. Gerora, ni euskal literaturaren mundutxora itxin nintzenean, ba, literatura merkatuak halako kuota bat ere inposatzen zuen, eta kasualidadez ure ere irukua zen. Bernardo Atxaga, Kim Monzo eta Manuel Rivas. Bana. Ez, bazirudien, Espainiako Parnaso ustez teorikoki eta bar eleanitz eta multilingueak ba nahikoa zuela literatura periferiko txiki herriko inguruko zikiratu nahi duzuena jarri ordezkari banarekin. Gaur egun ez dakit, ez dut gazen mehala barik eta testu libururik inguruan ere ez, behaz ez dakit testu libururik dagoen ere, baina gauzak apur bat aldatu dira. Behintzat merkatuari begira, esan dezakegu, ba, Sergi Pamies, Suso de Toro, guren artean Arkaizkano, Kirmen Uribe, bueno, norbere estiloan, norbere egiteko moldearekin, ez da, baina, eta narratibako sari nazionala irabazita edo irabazi gabe, hori ere, ba, beren lekua irabaziz doazela, Davidetan, merkatuetan, eta importanteena dena, gutxi asko onarturik beste hizkuntza batean idazten duten idazleak direla. Hori sekula ez, osea, ez baita beti garbi agertarazten. Bueno, hemen otoitz moduko bat egiten dut. Desioak airera. Liburuen merkatua sariek hain baldintzatuta ezpalego. Sari horiek kritikoen zirkuluetatik apartatzen asmatuko bagenu. Kritiko horiek eta unibertsitate irakasleak hain itxuturik ezpaleude kuotekin, elkarrekiko mesedeekin eta jatorrizko hizkuntzekin, eta idazleak beren lanen arabera epaituko balituzte, eta ez lanak egileen arabera, ba, behar bada gurpil zoro horretatik irteteko bidea aurkituko genuke. Con perdón. Eta beste poema bat. Espriu hobea da. Dudari gabe. Antolaturik, ezarririk, behar bada ulergarri. Arauturik, ezarririk behar bada ulergarri, utziko dut jatorriz eta inguratu ninduenetik jasaten aritu naizen mundu txikia. Tupustean iritsiko baitira urrats kezkatuok bidearen azkenera. Ene begiei indar estrainua eman zitzaienez murruaren zendua zeharkatzeko, begietan ditut zuaren eskua saldatuak inorentzat ez sortuz eta altxatuz doazen kontzeptu ertsi isil bakartiak. Ah, putzuen izaera beheratu anitza, ainalegin mingarria biltzeko eta ikasteko banan-banan ezerezaren hitzetako letrak. Aize alberdauaren uhuria etxearen inguruan, ona hemen gizon zahar bat,
etxearen aurrean, apurka apurka bere hautsa arrotzen diarduena, estatuaren gizako une lehor eta biluzi batean. Lur idorra gero, jada betiko, zenbakitik, izenetik kanpora, sakonean zuhaitzaren sustraiek zatikatua. Tan petita i ja saps com és d'alta la paret que no es deixa saltar. Tan petita i ja saps com és d'alta la paret que no es deixa saltar. I jo voldria prou fer-te esqueneta. I jo voldria prou fer-te esqueneta. Tan petita i ja saps com és d'alta la paret que no et deixo saltar. Tan petita i ja saps com és d'alta la paret que no et deixo saltar. Alkar itzultzea, batak bestea, alegia. 1982an itzulpeneko sari nazionala eman zioten Erdibana poeta katalan bati, Ramon Piñol Ibalask, eta poeta kanariar bati, Andrés Sánchez Robaina. Espriuren lan poetiko guztia gaztelaniaz eman zutelako. Ba, hori 82an gertatu zen, gaur egun ezinezkoa izango litzateke. Sari hori lan horri ematea. Bueno, bizitzan bakizue, dena ez da poesia. Beraz, utzi dazue, pasarte bat iregutzen, boetik. Besti zenez, boletín oficial del Estado. Hala dio, el Premio Nacional a la Mejor Traducción tiene por objeto distinguir la traducción a cualquiera de las lenguas españolas de obras escritas originariamente en cualquier lengua extranjera que según el juicio de especialistas ha resultado sobresaliente. Bueno, badu mamia kontuak. Ezin esan koherentea estanik, kontuan hartzen ditu, gaztelaniaz besteko hizkuntzak, hori bai, onartarazten digu espainolak diela, o espainiarrak edo danakoa. Baina, eta hori asko da, Asko da, ze nik euskarazko zinpeko itzultzailea giri atean nuenean, hau da, traduktor jurado, azterketak egin genitun, kanpo arazoetako ministerioan. Ministerio de Asuntos Exteriores. Ez da broma, eh? Ez da broma. Bueno, kontua da, kanpoko edozein hizkuntzatik, Espainiako edozein hizkuntzatara. Itzulpen horiek, zaritu ditezke, sari nazional horretan. Kau, kontua zein da, ba, Manuel Rivas edo Suso de Toro katalanera itzuri ezkero, ba, edo Marruekosek edo Frantziak zaituko du, baina Espainiak ez. Bai? Kim Monzo edo Sergi Pamies galegora itzuri ezkero, jai. Euskeratik gaztelaniara eta gaztelaniatik euskerara egindako itzulpen guztiak, hortik bazter geratzen dira. Hau da, lau hizkuntza ofizial dituen estatu batean, lau hizkuntza bien arteko itzulpenak ez dira kontuan hartzen sari nazional bateako. Ez dakit, nik asko entzun dut, nire bizi guztian hitz egiten, ba,
hizkuntzen konpaktazioaz eta estatuko hizkuntzen elkarbizitzaz eta bar eta bar. Ez zait iruditzen, no, en fin, modu bitxia da. Detaile bat aipatzeko, dekretu hori 2012koa, ez pentsa Frankoren garaia zai garenik, 2012koa sinatzen du orduan Direktora General de Politika e Industrias Culturales y del Libro kargoa zeukanak. Eta erreparatu abizenei, eh? Maria Teresa Lizaranzu Perinat. En fin, bueno. Guazen arago, eh? Carlos Gil, beharra ezautuko duzu, Carlos Gil Zamora. Antzerki kritikak eta iteitu garan, okarrezan hau, eta antzerki izuna da, zuzendaria, kritikaria, idatzi ere egin du. Baina batzutan sinatzen du kultur analista modura, analista kultural. Eta hori asko esatea da, baina guztut, berak merezi duela izen hori. Haren hitz batzuk irakurriko dizkizuet. Seguru, Eslovakiako dantzari bat eta Jerezko gitarra jotzaile bat bi minutuan jarri daitezkela ados. Ez da zaila imaginatzea Finlandiako antzerki zuzendari batek Greziako antzeslan bat montatzea Belgradon, adibidez, nazioarteko aktore talde batekin. Baina, orkoska, uneren batean edo bestean, erabaki egin beharko dute zein hizkuntzatan lan egin gehien bat. Berdin unkitu gaitezke Montenegroko margolari baten kuadroarekin, zein Poloniako musikagile baten sinfoniarekin. Baina, poeta irlandar baten hitzak ulertzeko, edo Errumaniako novelagile bat sakon maitatzeko itzulpenera jo beharko dugu. Europako kultur euna, geruza gehiegiz osatua dago, dio Carlos Gilek. Errege erreginek, aita santuek eta burgesiak, geruza hoien gainean, adierazpenaren espresioaren imperio bat gotortu dute. Eta orain zailegia da lau diru laguntzetatik harago pentsatzea. Ez dago Europako kultur merkaturik. Horraino Carlos Gilen hitzak. Eta nik, en fin, oin ere otoika, gehitu nahi nuke. Idatzi dezagun etxerako eta kanborako. Ez dauka zentzurik mezu unibertsalak sortzea bakarrik auzokoendako. Itzuli eta irakurri ditzagun batzuk besteen lanak. Alkar ezautu dezagun. Behar bada horrela, errazagoa gertatuko zaigu, bai persona eta bai herri gisa, desio dugun askatasun handiago hori eskuratzea. Aldela, albalitz, albagenu, gaur egun daukagun askatasuna galdu gabe. Eta azken aurreko poema, honetan badago aipamen bitxi bat, poeman esan nahi dut, bukaeran zaten da bost zuaitzeko lorategia. Eta ez dut aurkitu erreferentzia zehatzik, zertaz ari den jakiteko, baina Madrilen geundela, aipatu ziaten izan zitekeela presidentaren egoitza. Bai, hemengoa, zein da hemengoa? Bai, hemengo lehendakarian bizi da. Ajurianearen pareko bai, katalana. Bost zuaitzeko eta bai koherentea da poemarekin. Etzen ulertzen gauaren kantua. Etzen ulertzen gauaren kantua. Hain ziren hitzak garbiak. Urrekondar batzuen truke saltzeko bat zatoz,
etxea jaso zenuen Orube Antigualekoa. Seme alabei ezartzen dizkiezu, jaunandre nahi baitituzu, hizkuntza arrotzeko zukalki garratzak. Muturra, beti lur arraz, ondakinetan usarka zorrozten zaizu. Nagusiak egunero jotzen zaitu bizkarrean, listukadetarako itu esaneko bihurtzen. Plazerez, kurrinka eta oso umil makurtzen zara zigorraren eta irain santarren pean. Itxaso hartatik zetorren, ezin neka daitekeen zumina hots baten kantu latza. Oso urrutitik iritsi zen negan, egoak zabal irekitako zabelatz baten gizan. Luzaro sartzen zen, bost zuaitzeko lorategiaren abaroan. Bukatze aldera. Nik zaionetako azira zidatik nukan azmoa, mamaieran espiruren beraren hitz batzuk irakurtzeko. Eta berak idatzi zituen pomazail batzuk Euskal Herriari eskainitakoak. Baina, en fin, esan dizuet azidan nolako harremana daukadan katalan ahoskoarekin. Ausarkeri elitzeteken ere aldetik poema bat katalanez irakurtzea. Eta gero dago Martin Romaña Maiteak esaten zuen, ezta? Detesto molestar. Detesto molestar. Beraz, poema zail hoietako baten eskaintza da irakurriko dudana. Reducción aldizkarian argitaratu zen. Zien espirin poema batzuk Euskal Herriari buruz, eta agertu ziren berzio elebidunean katalan jatorrizkoa eta euskeratua. Baina eskaintza ez zuten euskeratu. Deizeatik, baina bakarrik katalanez agertzen zen. Nire uste behar bezain apalean, hori bai, hobe genuen kasu geixeago egin izan bagenio espriuri. Alaxe esaten zuen, katalanez eta gero euskeraz irakurriko dizuet. Desitxo vivamen que les justas y legítimes aspiraciones de Euskadi, del gran Euskadi, espugin en un día proper y sense violencia realitza dintre el marc de la lliure Europa de les nacions. Beste hitz batzuekin esan da,
Gogo biziz dezio dut Euskadiren, Euskadi handiaren asmo zilegi eta bidezkoak bete daitezen hurbileko egun batean eta indarkeriarik gabe, nazioen Europako markoaren barruan. Eta azken poema hemen finitzen da bidaia. Hemen finitzen da bidaia. Txalupatik jaistean, begiak itxita ere badakit zer nolakoa den aurrean dudana. Beti ahuntzek eskalatua, baita izbiliku, mihilu eta esnebelar bedaskek ere. Gailurrean desestalitako aizekirrik geldiko esku argaraiek apenaz mugitzen dutena, denbora gaiztoa. Lur zahar baten muga zorrotzak, altzifreen segizioa eguzki gurdiaren ostean. Ubide luze idorretan trikili trakala doala, eta mendi osteratzean muino txikia bihurtzen du argi eta ilunkerako zerugertza urruntasun. Neure bizitza eman dut sari zailaren truke, berba biluzi gutxi batzuk. Neure bizitza ikusi dut murru baten gizan, arratsaldearen eta haren joanaren isilean. Bukatu dugu. Gracias.